aitak beldurra ematen dit. Etxeko atetik sartzen ikusi orduko izerditan jartzen zaizkit eskuak. Eta nire bihotz taupadak bizkortu egiten dira. Arnasari eusten diot, inguruko beste guztiek bezala. Badirudi, etxeko aireak berak ere ihes egiten duela Sabai aldera. Eta hangoian gelditzen dela kontzentraturik. Arriskutik salbu. Gudanok, iluntasun laino baten barruan utzita. Babes gabe. Ez dugu txintik esaten. Zer gerta ere. Beldur baikara ez ote dugun hanka sartuko eta bere honetik aterako. Argizarizko estatuak ematen dugu. Irribarrea izozturik. Erne. Batzuetan ez da ezer gertatzen. Aita umore honean etortzen da eta adarra jotzen digu. Eskuarekin ilea arrotzen dio anaia txikiari. Amari musu ematen dio masailean, eta niri atximurka egiten dit sudurrean. Eta horiek dira momenturik txarrenak. Benetako izua eragiten digutenak. Aita astoratuta etortzen denean berriz, danbateko bate existen du atea. Esan ez bezala. Hemen naiz, prestatu zaitezte. Eta orduan egoera eramangarriagoa da. Badakigu istilua afaldu baino lehen sortuko dela. Edo zein aitzakia ona. Badakigu isil-isilik afalduko dugula. Eta halako batean, bera sutan jarriko dela. Klase guztietako astakeriak leporatuko izkiola Mari. Iraindu ez du inoiz egiten. Oso edukazio honekoa baita. Eta ohera joango dela afaria platerean utzita. Orduan badakigu isiltasun lodi bat zabalduko dela airean. Eta amaren desagertze labur baten ondoren, ez baitzaio gustatzen guk negarrez ikustea. Atxeden hartuko dugula. Barruan eutxitako arnasari bide eginez eta bakean afalduko dugula. Ahopeka bai. Baina bakean. Bera pozik datorrenean ordea ikaragarria da. Haren alaitasuna hain da euskorra, hain bizkor eta ustekabean amorratzen da, izugarrizko alegin egiten dugu sumindu ez dadin. Alegin mutua. Mingarria. Eta gehienetan alferra. Halakoetan gainera errudun sentitzen gara. Zebera hain zetorren pozik. Eta guk ez dugu honik izan eguna garraztea lortu arte. Egun horietan inork ez du afaltzen etxean. Eztarria hain gelditzen zaigu korapilatua, janak ez du zirrikiturik aurkitzen barrura egiteko. Hitz egin ere ez dugu egiten. Elkartasunezko musu bakar batek zulatzen du giroa. Aitaren umore aldaketaren errudun ustezkoak jasotzen duena. Aitarenak ez dira tratu txarrak. Gu eskaitu jo sekula, ez da ama ere. Eta esan dut lehen ez duela inoiz inor iraintzen. Eta etxetik kanpo lantokian eta izugarri estimatzen dute denek. Litekena da haren jokabideak esplikazio erraza izatea. Behar bada eskaitu maite. Baino berak dio geu garela bere bizitzaren iturria. Behar bada, gu gara jadanik bera maiteztugunok. Ez dakit. Honeta zenei sekula ausartu familiako inorekin hitz egitera. Baina sentitzen dut, nik behintzat, jadanik ez dudala maite. Eta horrek, are beldur handiagoa ematen dit. Desgrazien pasetan dan egunien, ez duztien kasuik egingo. Neska, ez senyori esan, mesedez? Hainbezetan jaten bat urgentzitara, pitxau egingo huen. Hemen jan barriro gogaikerri soi. Baina, Bete jaukenak motibon bat, ze motibo? Baitzak izenat, negarazko iten dauela, botak aineola, ez dauela kakaikin, kakazko aineola. Grano bat urten jakola. Ita jak izenat banik eltxo baten pikadle dano, gaxutasun larri baten hasieria. Jakin, hangok etxon hau ezer askoin jakiten. Baina patxara gehiago biedon, neska? Eskerrik asko. Aizu, maitia.
Iri ez dun bilurrik imuten edozein momentutan ileikela jakitiek? Ez. Niri drogetan hastiek emuten justen bilurre. Hain gazte? Ez emakumie, handiketan da nien. Bueno, asko falta jakon ondion handixe izeteko. Denporia guro pasetan du, guapa. Ta notiziek ikusite. Oin, 13 urtekin hasten ditun. Alkola, sexue eta droga probetan. Guriek handiketan dienerako. Igual hasiko itun, 8 behatzekin. Aina guro? Izen leke. Eta esan guzten. Zela preparo biedoten. Nik alabie horretarako. Sekula be etxona aterreta porro triste bat. Bai, igual badon garaixe azteko. Porro geretan? Bai, zean neska. Geure burue preparetan. Irakurten, ikastaroak eiken. Noiz, umiekin pasetan joan eta egun osue. Edo lanien. Eta hik urgentzietan. Egixe. Bueno, irie behintzen neski edon. Eta ze? Ba, errexau edala sexuaz berbikie mutil bati baino. Berbain deixo da, beraiket. Hori, urgentzetara neu faten onda beti. Entzuten dituzu? Zoratuta daz. Ba, ni kokoteraino. Ni paino negar gehiago beten dauta, pentsaizu? Eta zuzea etxik zaz beti negarrek. Ez dakit. Batzutan aspertitzen naz. Aspertu! Ja. Gauza mordo bat aukeu eta ikasteko. Nire lanian dabil beti. Ama gainien eukiko bazeu egun osuen temperaturi hartzen. O izpilu bagarten sudurrarrien ikusteko arnasi hartzen duzun. O gorpuz osue begiraketan 5 minutu hemen. Hori da itola rixe. Eta ziatxik ez dutxe txizeitzen zure gauza txorrekin. Behin nutzen. Bai. Baina negarrez hasi, eta kontautzen atxei, mespresa beten nahuela. Zelako astune, ez? Zuri, ez dutzu bilurrek emuten jaustiek? Nondik? Karrotxotik, kunatik, aman bezuetatik. Horreik okurrentziak. Ja, eta seguro zuitzie. Niri bilurra muten duz, edo zein egunetan ezoten hauen itxoko. Zebezarkatzen hauen nian, jata birrinduta izten nau. Asko mate zaituelako. Bai, asko. Zuriek ez? Bai, baina... Ez duzte zebe kontagiau gure, ta hori. Ui, berandu don. Eno temporatzi iritsiko. Edo zein egunetan garit botako nahi zuen. Zertik, gaztantzara negan ez bakarrik geratu orduko. Taxi! Urgentzietara guro! Gurbizora! Hotza, lotxa, Izotza, Itxua. pixua. Izua. Itogarria, ezin dut arnasarik hartu. Listua irensten dut. Biotzak eztarrian gora egingo teidan beldurrez. Taupadek azkarrago kolpatzen didate orain sabela, eta burura igotzen zaitaien burrumba. Hartu arnasa sakon. Agintzen diot nire buruari. Baina sudurreko zuloak itxita dauzkat. Eta hoa irekitzen dut, aireari zabal eginez bidea.
baina orduan zorabiatu eta goragalea etortzen zait. Komunera joaten naiz, isilik, lo daudeta denak, eta ura edaten dut barrua freskatzeko. Gelara itzuli eta ohean sartzen naiz. Ea azkar pasatzen den gaua, eta ez zaidan betikoa gertatzen. Burujanaren zurrunbiloan sartuz gero, luzaroan egoten mainez begia bildu ezinik. Eta ea naizen gaur txatxukeriengatik beldurtzen. Izan ere horiek buruan dabilzkidan gauzak dira soilik, eta garuna komplikatu egia da ulertzeko. Lasai, ez da ezer larria. Mundu guztiari gertatzen zaio hori noiz edo noiz. Zeren, balda inor heriotzaren beldur ez denik. Nola edo hala, konturatu edo konturatu gabe. Seguruenik enaiz gaur hilko. Ez da bihar ere. Baina ezin esan ziur. Batek daki zer etorriko te den une zehatzonen atzetik. Jakiteko modu bakarra dago. Eta ez dut uste inon idatzita dagoenik. Horregatik hobe momentua bizitzea. Bada zerbait beldurra ematen dizuna, baino beldurgarriagoa. Beldurra bera! Maite nauzu, Maite zaitut. nola dakizu hori. Ez dakit, sentitu egiten dut. Nabaritu. Eta seguru zaude nabaritzen duzuna maitasuna dela eta ez beste zerbait. Maite zaitut. Zergatik. Desberdina zarelako. Inoiz inorez bezala maite zaitut. Zuregatik bizia emango nuke. Maite zaitut. Zure begiei so egotea nahikoa daukat zoriontsu izateko. Benetan ari zara? Benetan maite duzula jakingo banu? Jakingo banu ez duzula horkabean zure burua engainatzen, eta beraz ni ere engainatzen? Benetan maite nauzu? Bai. Inork inoiz maitatu ez duen moduan maite zaitut. Zu gorroto baninduzu ere maiteko zintuzket. Isilpean maiteko zintuzket, ezkutuka. Zu lanetik irtengo zain egongo nintzateke urrutitik begiratzen. Nola naiteke maite ote zaitudan duda egite? Nola nahi duzu ziur egotea? Non dago benetan maite nauzun ziurtasuna? Bai, zu maite nauzula diozu. Hitzak baina ez dira ordea. Nik badakit asko maite zaitu dala. Baina non aurki dezaket zuk benetan maite nauzun ziurtasuna? Nire begietan. Ez alduzu haietan idatzita ikusten benetan maite zaitu dala. Erreparatu nire begiei. Gezurrik esan aldezakete. Zapuztu egiten hauzu. Zapuztu egiten zaitu dala. Zure maitasuna ez da, nomait oso handia euskeria horrengatik zapuzten bazaitu. Eta zure maitasuna zergatik nabilen dudatan galdatzen didazu oraindik? Maite zaitut. Entzuten alduzu. Maite zaitut. Maite zaitut. Erraza da, esaten maite zaitut. Ta zer nahi duzu, nire buruaz beste egitea hala dela frogatzeko? Ez zaitez jarri melodramatiko, ez zait batere gustatzen tonutxo hori. Pazientzia segituan galtzen duzu. Benetan maite bani duzu, ez zenuke hainarin galduko. Nik ez dute zer galtzen. Ea, esaiazu, zer frogatuko lizuke benetan maite zaitu dala. Ez naiz ni hori esan behar duena, zure gauzetin behar du. Behar bada, sinetxe egin beharko nizuke. Jakina sinetxi behar didazula. Zergatik ordea? Zerk ziurtatzen dit, niri ez nauzun engainatzen. Bai, ematen duenez zu konbentzituta zaude maite nauzula. Baina baliteke sakonean zure ustearen kontra bada, benetan maite ez izatea. Litekeena da oker egotea. Maite nauzula diozunean, uste dut horretan sinetxita zaudela. Baina eta oker bat zaude? Eta nirekiko duzuna maitasuna ez, eta kariñoa baldin bada edo horrelako zerbait? Ai, nola dakizu benetako maitasuna dela? Gogaitu egiten hauzu.
Barkatu. Jode, nik ez daukat zalantzak. Maite zaitu. Eta zu nahastu egiten hauzu zure galderekin. Aspertu egiten hauzu. Agian, enauzu maite. Agian. Baina zer egin duzu? Hemen ezin da pisa egin? Zukuina. Zaukari! Pitxin? Pitxin? Pitxin! Oska egin du. Zerri ziklina. Aurroioa! Horrela esan da. Emango diozue? Mesedez, ez horra zara. Begira, horrela, alde batera eta bestera. Zer, alde batera eta bestera. Kantatuko diozue? Bale, nik kantatuko dut. Bat eta bat, mamuak bat, bi eta bi, etxera etorri, hiru eta hiru, biak hil ditut. Lau eta lau, hartu eta rau, bost eta bost, ondoan, kosk. Sei eta sei, koskerin biei, zazpi eta zazpi, lapiko azpin, zortzi, sua dut jarri. Horretik ez da bukatu goli! Bederatzi, odola erantzi, amar,
Jo! Ni konpartsara lagunak egiteko apuntatu nintzen! Baina ez zaizu bitxi samarra iruditzen egiten ari garena. Ze izango da bitxia? A ber, zuhurtzia da. 11.000 kasu gertatu dira munduan. Ez da nire asmazio. Ea, Maia, zuk ezagutzen duzu inor tximista bate jota hildena. Ez. Eta ez dut ezagutzen kokodrilo batek janda hildenik ere. Eta enuke igeri egingo kokodriloz betetako laku batean. Konparazio horrek ez dauka zentzurik. Jo! Entzun duzu? Orain tximista eroriko da, etorri hor dira. Zu jota zaude, aurrena tximista erortzen da eta gero trumoia, ez alderantziz. Berdin dio! Prestatuta egon behar dugu hurrengo datorrenerako. Etorri hor dira, azkar! Bideoz grabatzeko zaude, ez izan ridikulua mesedez. Zu nahi duzuna, baina zatoz erdira azkar! Hurrengo tximista etorri baino lehen. Mesedez eskatzen dizut. Bueno, eta zer egiten dugu hemen? Gure burua babestu. Ekaitza dagoenean ez da ibili behar bazterretan. Tximistak bazterretara joaten baitira. Dokumental batean ikusi dut. Hau zentzugabea da. Goian asko sobeto gongo ginateke, salan eseritan, lasai, kandela argitan. Ba ez, gu sotora jetxi behar, eta gainera erdian gelditu behar menmeloak bezala. Ba bai, ekaitza urrundu eta argia hueltatu arte, bai. Egoera celebreagorik. Aizu, hau ez da Donosti, Jesus! Mendipuntan gaude! Eta tximistarratz gertuena 3 kilometrora dago. Ba hori, 3 kilometrora dagoela. Leire non zaude? Itzuli, mesedez!
gizon espero zenuen baleioatzean. Ez dakit? Pelikula askotan ikusi du. Ilun dago guztia, eta halako batean tximistariarekin, gizon baten aurpegia agertzen da leihoaz bestaldean. Ta ni naiz hemen ridikula egiten ari dena. Hoxe bakarri behar genuen. Aizu, zeuk esan dezu, Mendi puntan gaude eta auskalo! Eta gainera, bakoitzak bere beldurrak ditu, eta ze? Pixoikia jun baldin baitun, otzoneri kostango zaien. Inalde! Blauton tabarrik. Joe, txikito, nahi otzonekin kostau itezik. Igual ezakean goa, hombre. Zoa? Nik enakean goik, baina horiekin ez gehatzatik. Ja. Nahi galtzen badiare, bost. Ja, tia, munduan dauzen mutil mordoarekin eta guri zatarrenak tokau jakuz. Hoi kaka mokordu eudalekoa. Sentitzen dugu, bi mutil soberan gelditu zaizkigu, Ta guze eta kaiola, kakatua kaiola aldepuko gober. Zertaz itzen goia be alkarre zautu. Misteri jue, latza. Ui, baneian derritxako moko mutila iritze zaiz. Etxeako muko, hoxe, gana hau bezala. Zuen etxago izango bazek. Esan nahi du mutilera kargarria dela. Ja, baina nien aitorri honea ligatzea. Ez da nire politia, esatetik esan dut. Ordu zerta etorri zeate? Zeuru guta zeudela. Ai, moskituak akatzera. Babiler bertan esango ze bat, gurasoi bi etortzeko. Ni nahiago dina, moskitu dakatu, mutile bilduin baino. Txikito, ez aijun, bestela akau ingo nagor. Tanik. Pitxia da, mantatzen. Ta hori zeba? Kriston kiratza botatzen dute eta. Nenuko kiez horrekin. Eta gehoz eta guk zaukea hula useitxarra. Ja. Kaizea, zezatezu? Esan nahi du mutilei usain gaiztoa dariela. Usaizara. Nere zarra bezala. Oi nazkie. Ba ez da jela sartu nire kuartuen, hostia! Hori. Igual barrure sartu bargerik. Azte, argia itzen duta lotan gau arte, enau sartuko. Bai, hobeto, bai. Ez digute deuso ingo hemen ilunpetan, ez? Baina eske hemen hotz pixketitek. Aizea, zein egueba? Eta baloi ateatze bai hau? Ume mukitxoak diata. Harrapatze bagatxire, kriston liadire, txikito. Nenean ez dituna atrobituko, bestela jato! Eta behai etxomek ez pasako, ez? Gizajua. Txufaue. Nik paso. Arrue. Itzaliko du guardia? Sartuko gaitu. Bale, baki norbaitek historion bat. Ja itzen du dira. Nik! Bazen neska bat bere txakurrarekin bizi zena bakarrik. Etxe handi eta izolatu batean! Baina ez daudek, lota! Eta telebistan entzuten du hiltzaile batek gero etxetik alde egin duela. Igual sonambulu dituk. Orduan ate eta leio guztiak ondo itxi. Eta ohera doa. Bakarrik? O, vampiruk, ilundutekun esnatzeien, Bere txakur handiarekin. Imagina bortza gaite guela. Bere ohe azpian egiten du lo beti. Eta beldurrik ez pasatzeko, Ni gauzi aukerruek imaginatzen txia. noizean behin eskua izarazpitik atera. Eta txakurrak Ni askatu egiten dio. Baten batik ikutu iten nauna. Lotan, hola. Naskie! Jesus neska eskuak ari den! Kriston zaplai monta, akito! orduan lasaitu eta lotan gelditzen da. Ta buiak azten bat eta beste danak ez nau? O, esate bau sexu eraso indiotela olako zehose? Jo, neska honek ez daka bate bildurrik, Azu loitia. Nik enu loikingo, O, kerro. Igual ikutzek baten bat nahi gabe.
Bapatean, Ta tipiek usteik nahi tainekela. Zer? Ta gustau igual. esnatu egiten da, Nahi, kuia! Ja, nahikoa. eskua luzatu, Ta zer? Ta astezak berare... bakik. eta bere txakurraren mingaina berriz ere! Nik kaka ingonean prakatan. Hori imposible. Ze sustoa! Egin gustuke baldin bai. Eta lotan gelditzen da berriro, lasai. Ni na ginen guztu. Baizea, hori imposiblea da. Ba, igual esperimenta goi nahi. Horrek zeukin horrek patxarea. Zerragin. Ba, irei, nerei. Pare Herri gara batzu. deko bai. Baina orduan, berriro esnatzen da. Kriston gogoa daukalako zera egiteko. Musun bat. Badakizu, Mingainekin! Txixa, joder. Bera gogoe baldin bazauki, Da, ello beldurrik maten. batzuk oso lotxabagia dizu. Hori da neska ausarta eta kementxua. Ara bestia. Motel ni estea pito entenditzen, Eta pixa egiten ari dela, Neska gauze raruek itizkia. txorrotxo bat entzuten du. Hoixe, zentzungo du ba. Iturria tantaka balego bezala, Bale. Eske pizzaute zare. baina berak badaki ondo itxita utzi duela. Hagut ontotute. Zeite jau hemen hotzak akatzen. Orduan, komunetik altxatu, Ni barban. dutxara hurbildu, Beata ni! Gaina isildu juk. gortina ireki, eta badakizu ezer ikusi zuen parratik zintzilik. Baina ez dia goztik ikusiko. Bere txakurra, lepoa moztuta, odoretan bla! Miño, orduan, zen ez zion eskua txupatzen. Bien nago sartuko! Ez da soltere! Ez dut egin proba putaik eta ez dut egingo. Aitu duzu? Ez ibili beti nire atzetik, joder. Zer nahi duzu joatea? Isiltzea.
Zerbait behar duzu? Beste zerbeza bat. Vale. Kaka zarra! Zeatik, joder! Zeatik gertatzen zait dena niri. Tori, eskerrik asko. Ez da zer. Nahi duzu zure galderari erantzutea? Ze galdera. Galdera bat egin duzu, ezta? Nik ez dut galdera putaik egin. Berdin di erantzun egingo dizut. Gertatzen zaizu beti suarekin ibiltzen zarela jolasean. Zugarri maite duzu arriskua. Badirudi disfrutatu egiten duzula sufrimenduarekin. O ez dakizula bizitzen larritasunik gabe. Psikiatra bat behar dudanean, pagatu egingo dut. Ze dirurekin? Oso barregarria. Nahi baduzu ni prest nago pagatzeko. Baina zuk ze hostia nahi duzu. Zurea ez da normala. Hilekoa jetxiez bazaizu, proba egin beharko duzu. Tala seguro gongo zara aurdun zauden ala, ez? Utzi pakean. Ez, entzun egingo didazu. Zer zaude, mirari baten zain? Zer nahi duzu, zereginik ez dagoenean enteratzea? Nire kontua da. Ez. Ume bat munduratzea ez da zure kontua bakarrik. Aurrea segitza erabakiz gero, hobe zure burua prestatzea momentu horretarako. Laguntza beharko duzu. Lan bat. Umeak ez dira aire zelikatzen. Isildoko zara! Ostia puta, bosta xola umea. Hoixe da nire arazorik txikiena. Baitu! Ze gertatzen zaizu? Gertatze zait, astapotro horrek iesa daukala. Hoixe gertatze zait. Gorkak iesa? Maizea gorkak, ergela zara gero. Haren osabak, takume horrek. Zure nobioaren osabarekin oheratu zara? Nik ez daukat nobiorik, gorkaren fantasia da hori. Baina, ze osaba? Kinkia! Orain dira hilabete aterazenak kartzelatik? Ta ze, hartzelan egondakoek ez daukate eskubiderik larrua jotzeko edo zer. Kontoirik gabe egintzen duten? Ta zuk ze uste duzu. Ez dakit. Saidazuzuk? Morboa ematen zidan, bale? Zergatik ematen dizu morboa arriskoan jartzen zaituen guztiak? Ez dakit, joder. Eta nik zergatik ematen dizut zuri morboa naizen bezalakoa izan da. Zeinek esan dizu morboa ematen didazula? Mundu guztiak. Zeatik zabiltza bestela nire atzetik beti. Nita zaudelako. Aitortu. Zegin inozo plantarik. Mundu guztiak daki lesbiana zarela. Bai. Ze, ez duzu ez esango. Ez, baina nik ere ez daukat argi. Eta nirekin seko maiteminduta zaudela ere ez daukazu argi. Ez. Argi daukat asko maite zaitu dala. Izugarri, txikitatik. Eta ez dakit zergatik baina alaxe da. Zer nahi duzu egitea? Zin du jasan zure burua gaizki tratatzea. Baten du gorroto duzula. Eta zuk? Nik zer? Ondo tratatzen duzu zure burua? Zergatik galdetzen didazu hori? Munduan dabilen jende mordoarekin, zein eta ni maitatu behar. Min gehien egiten dizun pertsona. Bakizu ze, masokista hutsa zara. Baina zu iritsiko zara ona izatera noski. Pastiei nahi. Ez, eskerrik asko. Venga, 6 eurotan merke-merke eta kriston viajea. Nik ez du viajerik nahi. Ez izanen zakarra. Zakarra ni. Bai, zu. Ikasten ari naizelak izango da.
Jode, zeharo pitzatuta tipa. Da gaizki dago, Ze gutxi eratzen garen normalak. Ja. Begira horiek, azapi hura. Celebrea bikotea, Bueno, eskerrik asko gonbidapena gaitik. Bueno, mesedez. Baneukan gogoaz ikusteko. Zilako sorpresa, Torriana. Berriro! Ai, nere laguna, ikastoratik ikusi bari. Ze askotan etortzen zara? Ez. Ni bai. Hau kristona da. Zipaioak etorri arte. Arrezka egoten gara. Eta gero ja. Gero rebenta beharren. Segitzen duzu sontan bizitzen? Bai, egia esan zaborra botatzera atera naiz. Kristonatu handi haiz. Rubia, etorri honea. Baixakiak ume txintxentzat. Zer egiten du hemen zure amak? Irama, atxua egin. Zure senidaren antz izugarria dauka. Zu flipauta zau. Zer nahi duzue? Etorri honea, ez dizugu koskik ingo. Venga! Guazen, ea ze kristotan dabiltzen. Nik etxera itzuli beharko nuke. Nirik ez dite dozeinek koska egiten. Nik aukeratzen duanak bakarrik. Beraz, nahi bai jazu koska egin. Lasai, Rubia! Pastiei nahi, 6 eurotan. 6 euro, baina zezakezu! Ordu biak dia eta ez daukat ez da poltsikoike. Baina, onbiatu nahi izan ez gero prest. Guazen! Ze presa dia hoien neska. Bagoaz, bale? Vale. Bakitzu, hileran jarri. Ala, pikutara. Mari borrokilla! Zer da hori? Ke? Zer da hori? Kokaina da? Kokaina da? Ez! Bentolin, asmarako. Asmatikoa zara? Bai, horregaitik esan dizut etxera joan beharko nukeela. Aber, motiko, kalean bezala ez duzu inon hartuko airea. Zein gozuek txezulan sartuta. Ja, baina jertxerik gabe atera naiz. Eta ni berehala osten naiz. Aber, motiko, abuztuan gaude. Zara zertaz enteratzen. Nahi, Ez dut edaten Coca-Colarik, aztoratu egiten hau. Coca-Cola. Honek ez. Hau kalimotxoa da. Kalimotxo. Kalimotxo. Ardo abieren eta Coca-Cola bat. Oso relajantea. Zeren bila zabiltza? Lentilla bat erori zaizu? Lentilla. Txina bila nabil. Batzutan sortea egoten da. Baina gaur ez ez. Pozoitu egingo zara. Nik txina bat aurkitzen dudanean, putz egin eta kakadenak entzen diot. Ez! Drogatzeagatik diotsut. Porro batzuk erretzeagatik. Eta honengatik. Baina zu motin, nondi jauzi zara? Ez esan, urgentzietatik. Zure amak astero eramaten zintuen. Hola urten dozu, asmatikoa. Eta diabetikoa. Eta miopea. Eta alergia diet gauza askori. Normala. Beti beldurrak akatzen eta gero hoixe. Hala dio nire aitak ere. Beldurrak ekartzen dizula hain zuzen ere beldurra ematen dizuna. Baina ni jaiotzetik naiz makasamarra. Ara bestea. Eta ni
Porreta. Emango pixkat? Bultza egiteko. Bai. Ez da osasungarria botila beretik edatea. Kutsatzeko arriskua daukazu. A ber, mutiko, hemen kutsatun bakarrazu zara. Zara zertaz enteratzen. Zer da hori? Zori. Zer? Zure amari zerk ematen dio beldurra. Ezakit, aspaldian ez daukagu traturik. Zuk igual. Gizorratzea dauka. Eta zuk? Nik zer? Zuk zeri diozu beldurra. Ezakit, itxututan nagoenean ez daukat beldurrik. Ezek, itxututa egoteak hori dauka. Agur paranoia guztia. Arranopola eta drogatzen etzaretenean zeri diozue beldurra. Kontagati, güey, hostia. Hobe izango dut etxera erretiratzea. Zer duzu, beldurra ematen duzu? Ze gaiztoan eska kristonatara. Eta zuk ze hostia duzu beti barrez egoteko. Ja, kristona morrua ematen dizorientxu plantak egiten dituen jendeak. Nazka ematen duzue. Neska baino, ze pastillak da sartu zu. Bakardadeari. Beldurra diot bakardadeari. Zin dut eraman. Jendeari, inoren gustokoa ez izateari, edo erakargarria edo jatorra. Hanka sartzeari, porrotari, loditzeari, bizitzari. Bizitza osoan pertsonai bat egiten ibili beharrari. Gizona, segurua. Bere buruaren jabe dena ahuleziarik erakutsi gabe. Gauean bakarrik ibiltzeari, erasoari, bortxaketari, jende maltzurrari. Erotzeari. Zedozein egunetan burua joango zait zurrunbilo zor horietako batean. Beldur naiz burua zeharo nahastu eta ez ote zaidan obsesioz beteta geratuko betirako. Kritikei, beste iritziari, nire buruari ere bai batzuetan, ez bai diot ezer barkatzen. Nire itzalari, batzuetan aurre hartzen maitit. Eta erabakiak hartu nire partetik. Trenez bidaiatzeari. Baliteke sekula ez gelditu eta jaisteko aukerarik ez izatea. Espiralezko eskailera jaisteari. Espiralei. Eskilarei, Gaixotasunari. Zaharrei. Zahartzeari. Bastoiei. hutsari. Beldurra diot, eskua eskularru batean sartu eta atera ezin da geratzeari. Komuneko zulotik behera erortzeari. Arratoie! Piztina hutsei! Putzu ondo gabe!
Zu gabe. Lehen sexu harremanari. Azken sexu harremanari. Oso tal. Barkatu! Bai. Lehen jaunartzeari. Lehen zitari. Lagunek kale egiteari! Lurraren itzulia egin. Eta buruz bera geratzeari! Buruzoil geratzeari. Buah, hilez beteta geratzeari! Eskelei. Hildakoei. Periokarrei. Geldi! Zumbari! Zoroi! Zorrompirei! Lizbarrei! Liztanei! Beltzei! Zulo beltzei. Tunelei! Zubiai. Puenten egiteari. Igandei. Festei! Festa! Siestei! Amets gaiztoi! Peruren ari. Nire urte betetzeari! Zorionak zuri. Zorionak beti. Zorionak garazi. Zorionak beti. Lagundu! Akurantziei! Utsa. Tsk, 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 tsk,